txantetako kontua. Durangok betidanik izan duen zauri horri, herria bitan zatitzen duen zauri horrekin amaitzea, gauza oso garrantzitsua da Durangoko guztientzat. Egia da, hori egin behar zela. 2002an uste dut, Eusko Jaurlaritzak esan zuen egingo zuela, eta 63 milioarekin hori egin zitekeela. Bueno, esan zuten. 180 gastatuak dira eta 222 gastatuko ditugu amaieran, ezta? Baina hor, bi gauza azpimarratu nahi dituzke. Bata, funtsezkoena, garrantzitsuena, Durango eta Durangarrentzat zauri hori tapatzea da, amaitzea da. Trenbidea lurperatzea da. Hori da behar izanik behinena, lehena garrantzitsuena. Hori Eusko Jaurlaritzak bermatzen du. Are gehiago, ari da lan horretan, Eusko Jaurlaritza berria dagoenetik 55 milioa ja obratan ordaindu ditugu eta 30 milioa gehiago adjudikatu dira. Guztira gastatuko dira 220 milioa inguru. Gitxi gora bera, datu olako zenbaki handiak esaten ditugunean, ez dakiko zer esan nahi duen, datu bat esango dizuet. Ia 1,5 milioi biztanle bakoitzeko. Pesetatan esan nahi du. Lehenko pesetatan, Durangon bizi den bakoitzeko ia 1,5 milioi, ia 9.000 euro biztanle bakoitzeko. Izugarrizko inbertsioa da, izugarrizko ahalegina da. Gobernuaren aldetik hori egitea, hori ez geratzea, eta krisialdirik gogorrenean ganera. Eta hori egiten jarraitzen dugu. Zenbait gauza kendu ditugu, eta ez daukagu inolako arazorik azaltzeko zergatik. Gehiegikeriak, handikeriak amaitu direlako betirako, ezin dugu hemen ez dakit nolako gastuak egiten jarraitu, ez gara amerikano dirutsuak. Esateko modu bada, ze pobrerik gaien Ameriketan baitago. Baina gehiegikeriak amaitu dira betirako. Ezin dugu ordaindu, eraikuntza bat, ez dakit zelako bulegoak izateko, 70 milioa ordaindu, 8.000 metro kuadrotakoa, metro kuadro bakoitza 1,5 milioi peseta baino gehiago kostatzen zitzaiguna. Ezin dugu hori ordaindu, bulego batzuk izateko. Gehiegikeriak amaitu dira. Lehenengo, 8.000 metro kuadrado gobernuak ez du behar. Saltzerik ez dago, presio horretan are gehiago. Gehiegikeriekin amaitu egin behar dugu. Egin behar dira, ahalegin guztiarekin egin behar ditugun gauzak, baina ezin dugu dirua xahutu, alperrik galdu, 9.000 euro metro kuadrado bakoitzeko ezin dugu ordaindu bulego txukun batzuk edukitzeko Eusko Jaurlaritzak. Kontu horiekin amaitu da betirako austeritatean eta dirua neurriz gastatzen ikasi behar dugu. Hala ere, beste enparadu inbertsio guztiekin jarraitzen dugu, bermatzen dugu amaituko direla, datorren urtean estazio berria inauguratu egingo da. Ez dugu obrarik geratu. Esan dizuet, 2 urtetan gastatu dugu, ordaindu dugu 55 milioa euro eta 30 gehiago adjudikatu dugu, kotxerak lebariora eramango dira eta trena lurperatua geratuko da. Arazorik handiena, konpondua geratuko da eta gehiegikeriak bazter batean utzi ditugu. Bazter batua, proiektu honekin, bat dator? Bueno, gu printzipioz Durango kooperazioaren proiektuarekin, baina trafiko arazoa handi batean konponduko duela uste dugulako. Baina proiektua jasotzen ari den atzerapena Eusko Jaurlaritzaren eginkizun uste bat iruditzen jagu. Orain arte, Alderdi Sozialistak agintzen duen udaletzetako proiektuei ematen zaie lehentasuna. Dena dela, Zaha Hadiden proiektuai krisi testuinguruan obra faraonikoa iruditzen jaku, eta ez da beharrezkoa honelako inbertsioa egitea, hainbesteko kostuetekin harreman gitzirekin. Etekin emango duen eremu azpimarratuko genuke hau da merkatalgunea, hemen egin beharko da inbertsioa, Durangoko merkataritza suspertzeko. Bestalde, autobus geltokia proiektuaren barruan sartzea mugikortasun arazoak sortuko dituen ideia iruditzen zaigu, honegatik ez bozkatu genuen. Eta Bilduren hausnarketa, gai honen inguruan? Gu lurperatzarekin guztiz ados gauz, gainera gureko neuke gogoratzi lehenengoko proposamena edo beharra ikusten trena lurperatzen bere egunean Euskal Herritarrok izan zela, berak egin zaben lehenengo proposamena, eta Zaha Hadiden eraikinaz aparte esan duzun merkatal zentruak, etxe bizitzako kopuru handiak aurre ikusten diezela eta gure proposamena horretarako da lehenengo eta behin herriko diagnostiko soziodemografiko bat egin, hau da, etorkizunera begiratu, ikusi herri honek benetan ze behar dauen,
eta horren araberako herriak erantzundako eta herriak benetan behar dauzen azpiegiturak sortzea. Igual horren aurretik ikusten dugulako zahar etxe gehiago behar diezela, edo ambulategi gehiago, edo eskolak, edo parkeak. Beste alde batetik ikusten dugu proiektu honek deskonexio bat sortzen dauela herriaren nortasuna. Ze adibidez, proiektu hori Zaha Hadid edo emakume horrena, ikusten dugu Durango baterako, adibidez, lehen aipatu duten bezala, olako makroproiektu erraldoi bat, eta azkenik ikusten dugu eztabaida politikoaren eragile izan dela. Ikusten dugulako batzuen aldetik, Ajuria Eneako inkilinoa aldatu zanetik, proposatutako proiektuan atzera bota dela, eta beste alde batetik ikusten dugulako, PNVren aldetik, ikusten dugulako beraien helburua dela erreferentzialtasuna lortzea, aipatu dugun olako makroeraikin bat eginez, ez? Eta ikusten dugu herriarekin ez daukala lotura handirik. Puntu hori da, ez? Esan duzuna, ados zaudeten edo? Bakoitza beri eta gero zabalduko dugu eztabaida. Barkatu. Aralarren kasuan, garrantzitsua deritzo zuen proiektu honi. Ez que zozu, amaitu zu. Ez, etot, berbarik egin. Hasi bez? Aurrera da. Ez, uste dugu, noski, inork hemen, guztizo gozo argi dekogu, trenen lurperatzea funtsiozkoa dela Durangorako. Beste Durango bat ikusiko dugula trenak azpiti pasatzen direnien, behingoz. Guretzako momentu honetan, eztabaidan dagoena da, kontutan izanik, urrengo legegintzaldian edukiko duguna erronka nagusiena izango dela, da hor geratzen den lurzor hori zelan antolatzen den, ez? Ez dugu ahaztu behar hor, bere garaian, hemen Andonik aipatu dau, esfortzua, zenolako esfortzua hain dau, Eusko Jaurlaritzak sartzeko. Ez aurrekoak, ez oingoak, esfortzu askorik ez. Hemen esfortzua oso argi neurtzen da, dirutan neurtzen da. Eta hor, aurre ikusi ziren, bost dorre, luzozko bost dorre, eta oso argi zegoen zertarako aurre ikusi ziren. Hau da, obra pagetako. Hau da, Durangarrek gure planeamendu urbanistiko gaz, eta hor, bost dorre onartuz, pagau izan dugu obra. Orduan, esaten denien, esfortzu nork egin da, eta ez dakiz hemen kalkulagailu atera zuten pasan egintzaldian, Eusko Jaurlaritzan egon zirenak, eta han zuten. Zema bidugu pagetako hau, hainbeste, hasi ziren dorreak 12 pisutan, eta amaitu zuten 18 pisutan. Eta hori, onartute dago. Horain zuten, asuntu da, krisi etorri dela, eta lehen, etxe bizitzakin ateratzen zena, momentu honetan ez dela ateratzen. Eta hor, hasi dira komediak. Momentu honetan, Eusko Jaurlaritzan. Eta hor, arazoa dekogu, ze Durangorako funtsezkoa da, zelan antolatzen dugu gune hori. Dorreak onartute dauz, espero, etzagun, eta hori eztabaidan egongo da, luzozkoak ez direla izango, baina horretaz gain dekogu, 9 metro karratutako ekipamendu bat, Durangorako funtsezkoa dena, hor egon zen akordio bat, edo behintzat komentau izan, ETS eta Euskotreneko egoitza etorriko zela, niri berdin zait eta ez dut nahi Zaha Hadiden proiektu honek hartzie, naiz eta entzutea Eusko Jaurlaritzako ordezkari bateri esatea amaitu direla obra faraonekoen garaiak, Abiadura handiko trena bultzaten dutenean eta Pasaiako portua bultzaten dutenean, ufa, baina tira, bale. Durangon amaitu dira, uz dezagun, Durango gauz, eta ematen dau Durangon amaitu direla. Niz dut nahi Zaha Hadiden eraikina, ni nahi dut ekipamentu bat, zerbitzu bat Durangorako, Durango zerbitzuri bat delako eta karri behar delako ekipamentu bat Durangora. Ez baldin bada ETS eta Euskotren egoitza, ekar dezazuen beste ekipamentu bat. Lehen aipatu dut, Kirolen ikusi, egoitza bat bidau Durangon. Beste ideia batzu baldin badauz, ekartxe, baina Durango bidau eta merezi dau. Eta gainera, hipotekatu dugu gure planeamendu urbanistikoa 5 dorrekin, hori merezi dugulako. Eta ez dugu ahaztu behar, 127 urte egon dela trena hortipasetan, eta gu bebai sozer eman dugu, merezi izateko tren azpitik pasateko. Eta azken datuan, niretzako, estadio honetan oso garrantzitu dela. Aipatu ditudan, 5 dorre horiekin, gainera, hor, plusbalia batzu dauz, osea, aprobetxamentu urbanistiko batzu dauz, eta momentu honetan, Eusko Jaurlaritzak zor dio Durangoko udalari 4,5 milioi. Eta hori ez dugu ahaztu bihar. Hemen berba egiten da, zer gertatuko da, nork desmontauko dau trenbidea. Ez? 4,5 milioi dauz hor. Nork ekarri bidau Durangora zerbitzu bat, eta nork eraiki bidau ekipamentu bat.
6,5 milioi dauz hor.